zer egin dezue zuek? Zer egin dezue? Zer egiten izate? Egiten plaka bat robotan entzako. Dala, biharko proba da laberintotik ata behar dugu... Osa, robotan zertu behar dugu laberintu batean, torten ata behar da. Aha. Horren gaur imarren un plaka montatu, eta gero gaur ratxan dazkagu probak, haber plaka ondo soldatu den toi. Eta gero bihar ja da programazio proba. Dala, robot horrekin laberintotik atatzea